zuretzera. Gure eserrekoan eseri naiz, zelaia baigabetara ematen duen horretan, gure bizitzaren lekuko. Bost belaunaldiren negarrak jasan dituen eserreku urbil urratua, jada kolorerik ere ez duena. Umetan, gure arteko lasterketen helburua izan zena, nori iritsiko lehenago, norkartuko lekurik onena. Gure lehenengo liburua irakurri genuen eserleku preziatua, ino baino goxo eta seguruago. Gure lehenengo zigarroa erre genuen lekua, legearen arrezietatik at. Elkar biluztu genuen lehenengo lekua, udako gau hartan, izarrak lagun genitu da. Gure alabe iso, orduak eman genituen lekua, sokasantoan eta alde batetik bestera lasterka ari zirela. Hau, han, eserleku urdin hartan, ez amestu genituen gure zahartarako bidaiak, inoiz bete ez zirenak. Gure eserlekuan eseri naiz gaur, baina zu gabe, jada ez da gurea, eta zu fantasara.